Hezeguneak izan dira denborarekin edo azken mendean zehar galdutako ekosistemak. Handietan hitz egiten da azken mendean erdia edo galduko zirela. Ikusita hezeguneak ze presio jasaten ari diren eta berreskuratzearen garrantzia, Uliako interpretazio zentroan ere erabaki genuen gure putzutxoa edo gure ekarpen txikia egitea. Uliak berezitasuna handi badauka, inguratuta dago etxe bizitzaz. Orduan, modu naturalean iritsi ez diren espezie batzuk ez ditugu ikusiko. Urtero, momentu desberdinetan, baina batez ere hezegunen egunean, antolatzen ditugu tailerrak, ibilbide gidatuak, hitzalditxoak. Ulian anfibioak ikusteko garai egokienak hasten dira otsaila martxotik aurrera. Ugandre palmatua ikusi dugu, txantxiko arrunta, dela Europatikoa estu dagoen espezie bat, apo arrunta eta gero urigela arrunta. Beti ibili gea arrabioaren atzetik, izan ere hemen utxune bat ikusten zaio, bai Jaizkibelen eta bai Ulian ez dugu topatu. Badago putzusare bat Arantzadik eta Donostiko udalak sustatua, eta gure putzuarekin osatu nahi izan genuen helburu didaktikoago batekin. Horrek erakartzen du gero atzetik beste hainbat espezie, izan xaguxarrak, txori txikiak. Orduan, naiz eta tamainaz txikiak izan, biologikoki oso ekosistema aberatsak izaten dira eta espezie asko ikusteko aukera dago. Guk putzu hau erabiltzen dugu ikasleekin edo bisitariekin anfibioen gaia lantzeko. Bai Kristinaneatik, bai Arantzadik eta Arizaldek bultzatzen ditu ekimenak. Daukagun egoerarekin ezin izan ditugu tailertxoak eta ibilbideak antolatu. Denboraren poderioz eskatzen duela kudeaketa lan bat. Eta normalean bukatzen dugu auzolan txiki batekin, hemen daukagun putzua hobetzeko. Eta jendeak erabiltzea. Zer konpondu behar baldin bada edo anfibioentzat babeslekuak edo osatu behar baldin badira egiteko, eta baita inguruan egon daitezkeen arazo desberdinak saihesteko.